korpusak die testu bildumak. Testu bilduma bat diena evidentziak, evidentzia empirikoak, hizkuntza bat nola erabili da. Eta bueno, ez da interesgarria bakarrik hizkuntzalaritza lanetako, eta baita hizkuntza teknologiak garatzeko, ez da, telefono mugikorretan dauzen ahots ezagutza edo itzulpen automatikoa eta holako gauzak, korpusak bi izaten die horiek garatzeko. Online jarri dauena, bada euskerazko web korpus elebakar bat, 125 milioi hitzekoa, oinarte dagoena hundixena, eta baita euskera gaztelania korpus paralelo bat 18 milioi hitzekoa. Eta korpus paraleloa da, elkarren itzulpen dien testuekin osatutako korpusa. Proiektu hau ez da maitutako zerbait, momentuz daukogena jarri dugu online, eta espero dugu, handituko dela gainera euskerazko korpus hori. Ez da inkorpusa handia be, konparatzen badu bentzat beste hizkuntzekin, beste hizkuntza batzuetako badituzu 2.000 milioi hitzeko korpusak eta 5.000 milioi eta holakoak. Euskeran dako bada nik uste mugarri bat, 100 milioi hitzeko korpus bat lortzea. Momentuz hor dauko korpus oso handi bat testu askokin, eta hitz bat begiratzen dozunien bertan ikusteko agerpen asko ditun edo gutxi ditun edo nola erabili dan, ez dakatzu jakiterik, agerpen asko ditu, baina benetan da esan nahi horrekin, hau da testu mota horietakoa da, eta nahi duena da testu hori hobeto sailkatu, hau da, korpus hori hobeto sailkatu, testu bakoitza ze eremutakoa dan edo ze generotakoa, hau da, periodistikoa dan edo hezkuntzako testua administratiboa, eta eremu aldetik, fizikari buruzkoa da, edo matematika, edo geografia, edo hizkuntzalaritza, eta orduen horrek ahalbidetzen dutzu ikusi, nahi dut ikusi hitz hau nola erabili dan edo zenbat, baina bakarrik mota honetako testuetan, eta hori bada beste lan pendiente bat.